guztiei, eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik. Euskaraz laburtuko dizkizuegu, Udalberri Biloen Komun udaltaldeitik usteguneko osoko bilkuran aurkeztuko ditugun proposamenak. Aizigunetako sexu erasoen aurkako sentsibilizazio eta prebentzio kanpaina iraunkor bat diseinatu eta martxan jartzea eskatu dugu. Bereziki gazte eta nerabei zuzendutakoa. Ekitaldi jendetsu eta masifikatuak, hala nola musika festival handiak, arrisku handiko guneak dira. Hori horrela, udalberritik protokolo espezifiko bat ezartzea eskatzen dugu. Lehen mailako Europako beste festival batzuetan egiten den bezala. Horrez gain, eta sexu erasoak prebenitzeko eta haiei zuzeneko erantzuna emateko, beharrezkoa iruditzen zaigu udalak autodefentsa feministako tailerren programa bat bultzatzea. Emakumeen segurtasunarekin lotutako beste proposamen bat eramango dugu ostegunean. Udal gobernuari emakumeen osasuna sustatzeko endometriosia agerian usteko eta prebenitzeko kanpainak martxan jartzea eskatu diogu. Gaixotasun hau duten emakumeek hainbat arazori egin behar diete aurre, besteak beste diagnostikoaren atzerapenari. Udalberriren ustez, medikuntzaren eta osasunaren genero ikuspegi ezaren adibide argia da hau, baita emakumeen gaixotasunei buruzko ikerketa urritasunaren adierazgarria ere. Izan ere, patologia oso hedatua dagoen arren eta emakume askoren bizi kalitatearen kaltetan badoa ere, biztanleriaren gutxi gora bera 5%-ean eragiten duelarik, oraindik ez ditu inondik inora horren arabera beharko lituzkeen funtsak, baliabideak eta ahaleginak jaso. Osoko bilkurara eramango dugun 3. proposamenaren bidez, Bilboko gaueko aizigunetan inpaktu akustikoa gutxitzeko neurriak eskatuko ditugu. Mota honetako jarduera ugari dituzten bizitokien eremu akustikoak modu espezifikoan eta berezian mugatzeko beharra ikusten dugu. Etorkizunean izan daitezkeen gatazkak ekiditzeko batez ere. Horretarako, zarataren mapa bat egin beharko litzateke, ugariak izan baitira azken hilabeteetan gai horrekin lotuta auzotarrek aurkeztutako kexak. Horregatik uste dugu, udal gisa dugun lehentasunetako batek, bilbotarren ongizatea bermatzea izan behar duela, eta proposamen hau zentzu horretan jartzen dugu mai gainean. Era berean, egoera aztertzeko eta batez ere, soluzio egokiagoak eskaintzeko askotariko jardueren eraginpean dauden horrelako guneetan bizilekua duten eta elkarrekin bizi diren herritarrek egindako eskaerak kontuan hartu beharko lirateke. Hiri jasangarri batean bizitzeko beharrezkoa da zarataren arazoarekin bukatzea, baina horrez gain beste hainbat neurri hartu beharko lirateke. Adibidez, udalak produktuak erosterakoan ingurumen irizpideak pizkanaka txertatu beharko lituzke. Horregatik, gobernu taldeari eskatuko diogu erosketa eta kontratazio berdearen aldeko udal politika garatu desan, natura baliabideen arrazoizko kudeaketa eta bidezko ustiapena bermatzeko. Kontratazio publikoan irizpide horiek txertatzea garrantzitsua da, Euskal Administrazio Publikoaren erosketak eta kontratazioak barne produktu gordinaren 14% direlako. Beraz, ingurumenaren ikuspegitik, efizienteagoak diren produktu eta zerbitzuak erostera aldatzeak eragin handia dakar gure lurraldean produkzio eredu iraunkorrago baterantz joateko bidean. Horrez gain, euskarazko poltsikoko hiztegi bat argitaratzeko proposamena aurkeztu dugu. Argitalpena euskararen normalizazioan eta ikaskuntzan lan egiten duten eragileekin batera egingo lirateke eta aleak hiriko turismo bulegoetan banatuko lirateke. Gure hiria internazionalizatzeak gure ondasun material eta inmateriala ezagutzera ematea suposatzen du. Eta horrek gure hizkuntzaren edapena dakar. Poltsikoko hiztegi txiki honen argitalpen eta edapena, Bilbo bizitatzen duten turistek euskara ezagutu dezaten baliogarria izan litekeela uste dugu. Eta azkenik, EH Bildu eta Guazen Bilbao udaltaldeekin batera, lan toksiko, nekagarri eta arriskutsuak egiten dituzten langileen erretiro adina murriztea eskatuko dugu. Zein kolektibori aplikatu dakioke murrizketa hau zehazteko, gehienez 6 hilabeteko epean azterketa bat egitea funtsezkoa ikusten dugu. Datuak jakinda, ezinbestekoa da, udal tresna guztiak erabiltzea, kontratatutako enpresek erretiro adinean dauden langileei koefiziente murriztatzaile horiek aplikatzeko, beti lan araudian oinarrituz.